Ariketa honetan eskatzen digute zirkuito baten irabazpena kalkulatzea. Zirkuito baten irabazpena izan behar da VO zati VI erlazioa. Hau da, sarrerako tensio batentzat, VO zenbat amplifikatu behar den edo murriztu behar den. Hasieran esperientzia pixka gaixo hartu arte, arraro egiten da, ba? Zeren irabazpena da VO zati VI. Beti aritzenkeak zirkuitotan kalkulatzen egiterako tensio bat, edo intensitate bat, eta horrela erlazioak ez digute eskatzen. Ba, horrelakotan, irabazpena eskatzen dutenean, VO zati VI irabazpena eskatzen dutenean, guk egin behar duguna da, beti VO kalkulatu. Eskatuko balute bezala, VO kalkulatzea. Eta gero, beste eskuineko adierazpenan VI sortuko zaigu eta pasatuko dugu azpira. Vale? Orduen irabazpena kalkulatzea da, VO kalkulatzea bezala, eta nik hori bera egin behar dut. Gainera, ariketa honetan ez digute ematen erristenzien balioak, baizik eta aldagi bezala uzten digute. Baina guretzat kalkuluak ebazpena berdina izan behar da. Horrekin ere, ohitu beharko gea adierazpen orokorra ateratzeko. Bueno, zirkuito bezala hemen zer daukagu operazionala, erresistentzia hauekin inguratuta, eta hemen begiratza zuen. Honek tensioak lotu egiten ditu eta zirkuitoko tarte batzuk edo zati batzuk isolatu. Eta hemen horixe daukagu. Hemen daukagu bi erresistentzia hauek, iturri horrekin, sarrerako iturri horrekin, eta dago konetatuta operazionalaren sarrera ontara. Impedantzia edo erresistentzia infinituarekin. Beraz, hemendik intensitaterik ez da egon behar, hau da, zirkuito ireki bat bezala, eta geratu behar zaigu zati hau zirkuito independiente bat bezala. Tensio zatitzaile bat bezala. Hemengo tensioa kalkulatu behar dugu osagai hauekin. Tensio zatitzaile bat bezala. Gero, zirkuito labur virtuala dugunez, berrelikadura negatibo honekin, hemengo tensioa kalkulatu dugula hemen, pasatu behar dugu nuntza. Eta ja hemen Kirchhoffak eta barra egingo ditugu, VO arte pasatzeko gure kalkulotan. Bueno, hori ideia orokorra bezala. Bestela gauza hauek ez badituzu ikusten, beti bezala, betiko metodarekin. Hau egingo nuke, ia. Hemen 0 voltio ditugu, hemen VI ezaguna, naizta parametro bezala izan, hemen nodo bat daukagu, V azpia, beste tensio, beste ontara pasatu behar da, zirkuito labur virtualarekin, hemen berrelikadura negatiba daukagulako, eta geratzen zaigun azkeneko nodo hau, hemen ja VO, zirkuitan ematen diguten VO hau daukagu. Bale, zer gehiago, intensitateak. Bega, gozen intensitateak marraztea. Adar honetan edo erresistentzia honetan iazpi bat izan dezakegu. Hemen badakizue, intensitaterik ez dugu izan behar, resistentzia infinitua daukagulako, zirkuito ireki bat izango balitz bezala, beraz, I bat ailegatzen da onutza eta I bat ateratzen da norabide honekin. Ez daukagu I bi jarri beharrik, baizik eta I bat horrelaxe. Bara, zer gehiago, venga, hemen I azpi bi, eta hemen berdina, hemendik intensitaterik ez daukagunez, orduen I bi ateratzen bada, hemendik horrek esan nahi du, hemendik sartzen dela I azpi bi. Bale, baitugu intensitateak jarrita, I bat eta I bi lotuta, erresistentzia infinito honekin, eta VA bakarrik eta VO. Bale, orduen begira, egin ditzagun Kirchhoff. Hemen egiten baduzue Kirchhoff, geratu hartzaizue I bat, berdin I azpi bat. Eta hemen egiten baduzue honekin, eta honekin bakarrik VA arabera geratu behar zaizue ekuazioa, eta hemendik atera behar duzue VAren adierazpena. Eta esan bezala, hau zirkuito irekia baldin bada, VA izan behar da tensio zatitzaile baten emaitza. Zuek nahi baduzue egin, nik jarri behar duzu zenean tensio zatitzailearen emaitza badakigula, dala, sarrerako tensioa VI, bider azpiko erresistentzia, R azpi bi, zati, bien batura, R bat, gehi R bi. Serien daudelako. R bat, gehi R bi. Haukagu VA kalkulatuta. Eta tensio bera daukagu hemen. Beraz, tensio ezautzen badegu, I bi kalkulatu dezakegu, R bat ezaguna da, orduen kalkulatu behar dut. I azpi bi, horrela pausuz dena kalkulatu behar dut. Gero intensitate horrekin hemen egin behar dut eta VO kalkulatu. Bale, edo Kirchhoff egiten baduzu hemen, izango zen, I azpi bi berdin I azpi bi, eta jartzen dituzue legeak eta bar, eta ateratzen zaizu VO. Nik egin behar dut da, lehen da bizi I bi kalkulatu. Zuzenean. VA ezautzen dudan da. I bi da VA, ken 0, zati, R bat. Beraz, izan behar da, V hau, dala, VI, zati R bat, bider hau dena. Badirazpen nahiko luzetxoa, baina lasai. Hau zauek horrela dira.
aldagaiak ditugunean. Ibi da hau dena. UBI zati bat, bider erlazio hau. Bole, eta ibi ezautzen dugunez, eta UBA ere bai, eta hemen UBO daukagu, orden egin dezakegu, hemen om, eta bakarrik UBO daukagu ez ezagun bezala. Beraz egin behar dietu ni om, ia, ibi ezautzen dudalako. Honi om egiten badiot, ia orduen horlaxe adiazti behar dut. Honi egiten badiot om. Bai da, hemen, bueno, ya está, bai. Honi egiten badiot om izan behar dut. Hora bide honekin UBO ken UBA, UBO ken UBA, zati errebi, da berdin, iazpibi, ezagutza gabela. Orduen sartzen baditut hemen gauza guztiak, ia. UBA izan behar da hau dena. UBO tal, ibi izan behar da hau dena, orduen jarri behar UBO zati errebi, UBO zati errebi, ken UBA zati errebi, hau dena zati errebi, UBI zati errebi, bide erlazio hau, errebi zati erre bat gehi errebi, berdin iazpibi. Iazpibi dela hau dena. UBI zati erre bat, bider errebi zati erre bat gehi errebi. Bale, orduen orain, hau pasatu behar dut untza, UBIak onutza, eta izan behar dut hemen UBO zati errebi, berdin. Eta hemen atera behar dut faktor komun UB bat. Hemen bi izan behar dut hau. Ez barkatu. Atera ezaket faktor komun UBI eta erlazio hau, ia guazten bai. Hemen bideoak ditu dut arrituta nengolako, enaiz konturatu hauek joaten direla. Orduen geratu behar zaigu. Hau onutza joan da, geratu behar zaigu ateratzen badu faktor komuna UBI zati erre bat gehi errebi. UBI zati erre bat gehi errebi. Eta faktor komun da bat, positiba, onutza pasatzen delako positiba, gehi, hau kentzen badugu, izan behar dugu, errebi zati erre bat. Erre bat. Bale? Eta hemen, nahizko komplexioa naizta dirudi, hemen dut hau, eraik eta hau, UBI zati erre bat gehi errebi, eta hau hemen erre bat dima daukagu, geratzen zaigu erre bat zati bat erre bat hemen, gehi errebi hemen goian, beraz orain joaten zizkigu hau, eta geratu behar zaigu UBO zati errebi dela UBI zati erre bat. UBI zati erre bat. Orduen hemendik atera ezakezue UBO dela errebi zati erre bat UBI. UBO eskatuko baligute, hau izango zen adierazpena. Eta irabazpena eskatzen digutenez, hau azpira pasatzen badegu, irabazpena da UBO zati UBI dela berdin errebi zati erre bat. Ados, eta hoxe da eskatzen dutena. Baina, ariketa hauetan egiten duguna beti da UBO kalkulatu. Eta gero ikusi duzu azpira pasatzen dugula UBI. Aurrera.